eta lere ez dute hemen egin negar. Badakite hauek jotzen nahiko pieza edar, ta gainera ez dute mikrofono idear. Bai horrela jota asko beto, neska bat animau da horputzak atarteko, ezkagu bakarrak gaur dagoeneko, gogoa daukatenak adarra jotzeko. Egin zaigu gauza bat nahiko gertukoa, ta naiz taldea dudan oso gustukoa, uste dut hemengoa ez dela deustukoa. Santutxuko neska bat omen dugu bera, gitarraz etorri da gutxi gora bera, baina ezote da heldu honen arabera, berriro ere deustu kolonizatzera.